Kaixo arratsaldeon, eskerrik asko gaurko ekitaldira etorri zareten guztioi. Dakizuen bezala, Euskaraldia maiatzaren 15-tik 25-era martxan izango da. Gezurra dirudi, baina konturatzerako laugarren edizioa iritsi zaigu. Lasarteorako udalak eman du izena Euskaraldian, eta orain zuek ere aukera izango duzue. 2025ko ediziorako gure herrian zenbait jarduera antolatu ditugu, Euskaraldia hasi aurretik prestaketa moduan, eta Euskaraldiak irauten duen bitartean. Jarraian, Euskara Zerbitzuko arduradunak, Ana Labakak, eta gero Txakun Elkarteko arduradunak, Aritz Salaberriak, emango dizuete informazio zehatzagoa. Eskerrik asko, Agustin. Hasi aurretik igual, esate diate, karpeta deno dituzue? Denok hori batzu pasazeatelako eta orduan karpetak. Azkenean karpetetan da ona da, orain azalduko dizueguna. Baina, bueno, pixka bat behintzat jakiteko. Karpetetan daukazue entitateek zehatzago izen emateak eta nola inberdien, orduan gero Aritzek azalduko du, baina behintzat eukitzeko. Orduan hasiko gea. Bueno, Euskaraldia, uste dut, hemen gaudenak badakigula zer dan, baina, bueno, behintzat hortikan hasiko gea. Hasiko gea gogoratzen, laugarren edizioa dela. Bai? Hau da, egin egu 1, 2, 3, hau da, laugarren edizioa iritsi gea, eta helburua beti berdina da. Bai? Helburua azkenean da, euskararen erabilera handitzea, euskara biziberritzea, eta pixka diapositibetan jungo gea ikusten, baina da, epe luze baterako daukagun erronka bat, bai? Euskararen erabilera handitzea. Orduan hori pixka bat hainitzan esaten, bai? Laugarren edizioa dela, euskara indar berritzea esate du, baina azkenean zer esan nahi du? Azkenean esan nahi duna da, euskara ahalik eta gehien erabiltzea eta euskararen normalizazioa eskuratzea, bai? Hezkuntza gutxitu izatetik, normalizaziora pasatzea. Badakigu guzti hori, baina bueno, pixka kokatzeko, bai? Euskal Herri osoan egiten den zea dela baita, mugimendua deitze diogu, ez diogu jarduera ditzen, mugimendua, orduan hori ere aitzindaria da pixka bat Euskal Herrin era bateratuan, Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan eta Iparraldean modu bateratuan egiten den gauza bat, nahiko berria da hemen, bai? Normalean ez dira mota honetakoak egiten. Orduan, lehen esan dizueten bezala da, epe luzerako helburu bat, bai? Ez da oso ondo ikusten, baina hemen bidetxo bat dago, eta hor bidearen bukaeran dago gure euskararen normalizazioa, euskararen biziberritzea, bai? Ez du importa, horretik. Eta, bai, nik ikuituet, eta taktila da, bai. Orduan, horrea iristeko, helburu hortara iristeko, badakigu ze zaila dan, esaten dugun helburua sinplea dirudi, baina ez da bat erresa, orduan, egin behar duguna da nolabait ere da entrenamendu bat. Bai? Entrenamendu hori da, esaten duguna, maiatzak 15-25 eta da Euskaraldia. Pentsatu behar dugu erronka badala, kirol proba badala, edo nahi duguna ez, epe luzean lortu nahi duguna, eta orduan entrenamendu bat egin behar dugu. Nola entrenatuko gea, hori egiteko, modu bateratuan, esan dugun bezala herri guztietan, eta gaur egun dagoen egoera hori aktibatuz. Nola baite nahi dugu hori aktibatu, hori indartu, eta beti pauso bat gehiago. Bai? Pixka bat azkenean Euskaraldiak eskatuko digu, orain egiten dugunetik, beste pauso bat gehiago ematia. Eta, bueno, hori da. Esan dugu dela entrenamentu bat. Entrenamentu bat barima da, klaro, entrenamentu hori ondateatzeko eta gero helburua lortzeko, behar ditugu denok modu bateratuan egin nahi badegu, ez dakit, hemen jartzen du jarraibide, baina behar ditugu irizpide argi batzuk, ez? Nola egingo dugu, bakoitzak bere modura inberrian, eta aurrekotan egin dan berdina da, ez da ezer berria, baina pixkat kokatzegatik nahi naiz, bai? Orduan, lau oinarrizko jarraibide edo dira, oso oinarrizkoak diana baitare, baina badakigunak zenbat kostatzen zaigun, ez? Eta lehenengoa da, lehen hitza euskeraz. Oso sinplia, bai? Lehenengo hitza euskeraz, hori denok egiten dugu. Baina gero ez da horrela, lehen hitza egin behar da. Edozein lekutara juten geanean, batzuntzat herrian zailagoa da, beste batzuntzat herritik kanpo erresagoa da, edozein dendeta juten geanean, edozeinekin egoten geanean, euskaldunok azkenean, beti dakagu zalantzan nola ingo dugun. Egingo dut, edo ez dut egingo, edo sartuko naiz, edo gaur egun ona daukat. Orduan, hain sinplea dirudina,
ez da hain sinplea. Ze gero, lehenengo hitza dago, baina ondorren dator bigarrena, eta dator hirugarrena, eta orduan, baino bai da, euskeraz lehen hitza egitea, bada aukerak zabaltzea, ez? Ja, pertsona horri, ja, eman diozu, ja, hizkuntza bat aukeratu, eta aurrea egiteko bidea. Oso sinplea dira ikusten zuen bezala, baina, bueno, azkenean eguneroko inertzian ulertzen dizut eta egidazu euskeraz. Hau ere, edo zeinek esango genuke, noski, ulertzen badezu, egin euskeraz, ez? Baina gero ez da inerrisa. Azkenean, tendentzia zer da, batek euskeraz bani madaki, eta besteak erderaz bani madaki, erderaz hasten geha. Zergaitik? Komodogoa dalako, erosoagoa dalako, pentsatzen degulako igual beste persona ez dala ondo sentituko, luzetzen dalako ere denbora pila bat, berriro errepikatu ez dakiz zer, ez dia oso egoera batzutan atseginak, baina, bueno, pixkat euskeraldiak txipa hau da indartu nahi duna. Batek euskeraz, bestiak erderaz, baina ulertzen dugun bitartean, segi aurrera. Pixka bat hori izango litzake. Eta hirugarrengoa ere, ez berririk ez nahi esaten, badakit, baina, biok euskeraz baldin badakigu, euskeraz egitea. Eta hau ere, ez, gertatzen zaigu, ohiturak diala, egoera dala, hainbat faktore diala medio, askotan, euskaldunok gure artean ere, erderaz hasten geha. Ez dakit zer gai teknikoa dalako, beste gai hau arrotza dalako hainbat arrazoingatikan, azkenean guk ere jotze dugu gaztelaniara. Orduan, zuek entitate bezala, oain aritzek pixkat azalduko dizue. Laugarren jarri. Bai, batzen naiz, azalduko dizue zer da, baina pixkat 3 jarraibide edo 3 erronka edo 3 pauso horiek dira nolabait ere zuen entitatetan indartu beharko dituzuenak eta ikusi beharko dezutenak nola antolatu pixka bat hori. Eta horretarako, laugarren jarraibidea da hainbesteko arrakasta dakana, ez? Jendeak nahi izate du txapa eskuratu nolala, txapa hori asko gustatzen zaio jendeari. Zergaitikan, zerbait ikusgarria dalako, identifikatu ite gaitu, eta azkenean batzutan, esan degunean hor lehenengo hitza, ez da erresa igual batzutan edo zeini, eta ikusten badiozu txapa, ematen dizu nolabait ere, ez dakidan, baina lasaitasuna edo euskalduna da, euskeraz ulertzen du, eta egin dezaket hor zea bat, ez? Euskeraz egin dizaioket. Eta, oain naiz hasiko esplikatzen, badakizute pixka bat, baina aurrekotan bezala daukagu. Aho bizi, ikuituet berriz, aho bizi eta belarri prest. Eta orduan, aho bizi badakizuet ere zer dan, eta hori ere txapa hor dago eta egin behar da, baina beti euskeraldiak, leheno esan degunagatikan, belarri presten figura indartu nahi izaten du, ez? Azkenean, badaolako masa handi bat Euskal Herrian, ulertzen duna. Eta ulertzea ja nahiko da, esan degun, elkarrizketa guzti horietan aurrera egiteko. Eta elkarrizketak areagotzeko, eta azkenean hori da helburua. Hauxe da teoria pixkat kokatzeko. Eta baina aritzek azalduko izue, elkartei begira, zer egin behar dezuten, edo ze jarduera. Txapak izan baldin badira nolabait ere aintzindari eta batez ere belarri prestaren figura izan baldin bada berrikuntzeak nagusienetako bat Euskaraldiak ekarri zuena, bada beste bat entitateen parte hartzeko modua edo entitateen parte hartzea bera, ez? Alde horretatik aurten ere bai edo edizio honetan ere bai fokua nahi dugu entitateetan jarri, herriko aurkezpen hau zuekin egitea lehenengo, entitatei begira egitea ere bai hortatik dator, ze komentatu dugun bezala ariketa hauek eta jarribide horiek ahalik eta gehien zabaltzen nahi dugu. Eta orduan, txakunekoak eta udala ziginenean hau lantzen, bezaten nola iritsi gaitezke jende gehienen engana, ez? Orduan zen, baditu hor klabe batzuk, baditugu herrian entitate, elkarte eta erakunde batzuk, jende pila bat biltzen duten inguruan, orduan gurekin aliatua behar dituguna beste geruza edo beste jende guzti horien gana iristeko. Orduan, zuen atea jo dugu eta hemen zaudete. Taldearen indarra, badakigun dagoen indarra. Eta hau goatzen baldin baduzute argazkian jarri genuen, aurrekoan entitateen izen ematearen ondorenean atera genuen talde argazkia, hau baino parte hartze zabalagoa ere bai izan zen. Eta azkenean, nolabait ere, 3 gauza eskatuko zaizkizuen nagusiki entitatei. Orduan, hemen badago berrikuntza bat, badago aldaketa bat. Ze entitateen parte hartzea bada intzindari Euskaraldiari dagokionean, baina gero balorazioak egiterakoan eta ikusi zen momentu batean entitateetan planteatzen ziren
ariguneak eta egin beharreko lana momentu batzutan, ezagutzen duzutenak aurreko edizioetatik haundia izan zitekela. Iaia euskara plan propio bat egite eskatzen zen 15 eguneko ariketa batetarako. Eta badik genituela bestelako entitate batzuk, herriko komertzioak, nik uste horiek direla nagusiki, badutela ikusgarritasunean eta kaleari begira ikararrizko eragina, baina adibidez, arigunen ariketa bat berentzako oso ondi geratzen zena. Orduan hori simplifikatu egiten da, eta 3 gauza hobetak bakarrik eskatuko da. Hala ere, egongo da, bigarren aukera bat, eta hori paperean jasota dukazute egokiago, behin izen ematen duzutenean iritsiko zaizute mezu bat, oinarrizko deitzen dugun izen ematean geratu zaitezketen, edo bestela sartu zaitezkete sakonagoa den lanketa batean. Horretan ja, aholkulari batzun laguntzarekin, ariguneak eta bestelako lan batzuk egitea plantatuko da. Inor, nahi baldin badu, aurrera. Egia guk ikusten genuela gure funtzionamendurako eta herriari begira interesanteana hemen, edo interesantea da, nahikoa dela pausauak ematea, ez? Hiru lan horiek zein izango diren alde batetikan, ekimenaren berri ematea, esan dugun bezala, zuen helburua izango litzateke zuen bidez beste jende askoarengana iristea, orduan komunikazio lan horretan laguntzea, parte hartzera gonbidatzea, esan dugun Belarriprest eta Obizti horiek izango dituzute zuen elkartetan eta egongo dira, eta orduan deialdiak zabaltzea eta pixka bat aliatu izatea, hori ez eta bakarrekan izen eman dut eta eroso geratzen naiz bezik, eta izen eman dut eta lan horiek egite ditut. Eta kalera begira ere bai ikusgarritasuna ematea, ez? Nahi dugu pixka bat Euskaraldiaren irudia kalean egotea. Baita ere alde horretatik irudia ere bai berritu egin da, inoiz baino koloretsuagoa da, orduan ikusi dadila kalean hori, ez? Txapak identifikatzen ditugu eta txapak ja badakigu jendeak hori begiratzen duela, kalean ere giroa egon dadila. Horraino hiruko bloke hori. Oain egia da baita ere, herriko lanei dagokionean horrekin lotuta izango ditugula bestelako lan batzuk ere bai. Orduan, lan horiei begira, momentu batean zuei ere eskatzen dizuegu laguntza nolabait ere, ez? Hor beti egoten da laguntzaile figura bat, herriko jai eta herriko beste ekimen guztietan behar den bezala, orduan izen emate maila jarri beharko dira, kultur ekitaldiak egin beharko dira eta giroa berotu beharko da. Zuen elkartean horretarako prest dagoen guztia, ongi etorria izango da baita ere. Orduan hori ere bada, esanet, nolabait ere oinarrizko lanketa horretan 3 lan horiek eskatuko zaizkizue, horiek egiteko prest dagoen guztia barruan nahi dugu. Momentu batean baita ere badelako ezaten genuen. Euskalduna gerenok hau bizi edo pauso hori emateko aukera daukagu. Gaitasuna izan arren hitz egiteko, Belarriprest figurarekin iritsi gaitezke baita ere ariketaren parte egitera. Eta momentu batean baita ere laguntzaile figurarekin lagundu dezaket, nik euskaraz ez aritu arren. Hor bai, hizkuntza irizpideak adostu beharko ditugula, alegia ez dugu guk euskaraldia gazteleraz egiten ez gera hasiko, baina bai lagundu daitekela. Orduan hori ere bai nik uste dut interesante dela elkartetan kontuan izateera, bakoitzak bere mailan parte hartu dezakelako euskaraldiko ariketa honetan. Bueno, mugarriak, edo hemendikan aurreako entrenamendu pauso guzti horiek. Berez, euskaraldia hemen kokatzen da. Aurreko guzti hori daukagu egiteko, ez? Otsailean abiatzen gara, eta nolabait maiatzan izango du ariketa. Maiatzako ariketa hortara, helburua garbi, aliketa izen emate gehiena eta aliketa parte hartzea handiena lortzea. Identifikatu ditugu olako hilabateekin lotu ditugun fase batzuk, eta bakoitzean pixka zer egingo dan, ez? Esan dugun bezala, norbanakoen izen ematera iristeko entitateetatik abiatu nahi dugu. Orduan oantxe, hasi duguna dagoeneko irikita dago, baina jarri duguna martxan da izen emate hori entitatei dagokiona. Alegia, zuen elkarteak izen emate euskaraldian eta parte hartzea erabakitzea. Hori dagoeneko egin dezakezute, QR badaukazute karpetetan zuzenean egin ahal izateko, eta momentu batean baita ere, Euskara Sailakoak eta gu ere bai, zerrenda bat egingo dugu, bisitak egingo ditugu, bakoitzari proposatuko dizuegu zertan hartu dezakezuten parte, ez dakit. Kirol elkarteek jende asko biltzen duzutela egunen batean izen emate mai bat jarretzeko presa dute, oso ondo. Beste elkarte gastronomikoekin beste zerbait, jungo gara lantzen, zer egin daiteken. Martxoaren 15ean irikiko litzateke izen ematea. Eta gero, anak ere pixka lagunduko ditu hortan, baina horrekin batera, bideoleiaketa ere bai jarriko dugu martxan. Hau, lehenengo aldiz eta berrikuntza da, baina gero kontatuko dizuet. Apirilean
Aste Santua dugu hortartean baita ere, baina horretikan baita ere gune ibiltari ja izango da 12an gure herrian, eta aprobetxatuko dugu pixkat hori herriko izen emate horri eta martxa pixka bat emateko. Gero Aste Santua dator, hor guk ere bai ikastetxeen pare 15 egun hartuko ditugu, eta gero gaina zubia dator maiatzaren batean. Orduan horregia da, hor egongo dela 3 aste deskansorako pixka bat. Eta hortikan aurrera sartuko ginateke azkeneko fase horretan, maiatzeko hortan. Hortan, jarraituko dugu haindikan ere izen emateak eta lantzen, argazki masiboak edo betiko formula hori proposatzen dugu beste gauzen artean, baita ere nolabait ere ikusteko zenbat jende bildu garen. Eta, bideo lehiaketaren lehiaketa bera bukatuko da, txapa banaketak egin beharko dira, bozketa egongo da hor bideo lehiaketa horrekin, ze epaimai bat izateaz aparte bozketa bidezko sari bat ere bai proposatu da, eta hole iritsiko gineke hasierarako ekitaldira. Bide batez, sari banaketa horre egingo dugu, Oskarren pare, hori bai. Maiatzaren 15-etik 25 egingo genuke ariketa, txapa jazte ekitaldiarekin, bestelako ekitaldi kulturalak, hortako behar zaituztegu, eta bestelakoak egin daitezkenekin. Eta gero bukaeran bai, nolabaiteko beti egiten den bezala edo balorazio bat egin beharko litzateke, eta horrekin ere bai ekitaldi bat edo lotu dugu. Nolabait beti gertatzen bezala bukatuko da, baina ez da benetan bukatuko, baizik eta hasi egingo da hortikan aurrerako lanketa edo. Orduan hau ikusita, bideo lehiaketarena izango genuke, pasa pixka bat hori, nik kontatuko dut, eta gero nahi aldu mazu osatuko duzu. Bideo lehiaketa Euskaraldiarekin lotu nahi izan dugu, alde batetik bilatzen duguna da jendeak ere parte hartzeko beroketa horretan parte hartzeko modua, oso gaur egunekoa eta gaur eguneko teknologiarekin lotuta. Eta modu batean baita ere lortzen badugu digitalera saltoa ematea, primeran eta gaztak engantzatzea eta gauza guzti horiek jartzen dituguna beti olako ekimenekin lotuta edo, ez? Minutu bat edo biko bideoak izatea du helburu edo egitea da helburu, nolabait ere zergatik parte hartu Euskaraldian edo horretara animatuaz. Eta hori lehiaketa batean bihurtu dugu, ez? Esan dugun bezala, helburua izango litzateke, ekimena sozializatzea eta parte hartzea bultzatzea. Hortikan aurreakoak ja aurrerago kontatuko dizkizuegu. Igual bakarrik esan, oinarri batzuk atera ditugula hauekin, bideo lehiaketan oinarri bat dago, eta hor dago beste lehiaketak dauden bezala, pixka bat zeintzuk dian sariak, zeintzuk dian modalitateak, zein izango den epaimaia, eta igual gainetik jakiteko bentsat, 3 modalitate egongo dira, beak esan duen bezala minutu bateko bideoak eskatuko dira, gaiarekin lotuak, noski, gai Euskaraldiaren gaia, humorea, originaltasuna, minututxo bat, eta telefono mugikorrarekin grabatzea. Modalitateak izango dira, banakakoa edo binakakoa, taldekakoa eta familiak. Eta bultzatu nahi izan dugu, aurten beak esan duen bezala, hau dagolako puri-puri jan, bideoana, eta orduan sari hona jarri ditugu. Oso honak. 2 sari daude modalitate bakoitzean, badala bideo bozkatuena eta bestia da epaimaiarena. Eta bideo bozkatuena izango da 500 euro eta bestea berriz izango da epaimaiana 1000 euro. Eta orduan nahi deguna da jendea animatzea, bai entitateak, hemen udalean ere badakagu asmoa bai alderdiei, bai langilei eta pixka bat animatzea, gai hau, bakoitzak ikusten duen bezala, lantzera, eta gero, alik eta sareetan gehien zabaldu nahiko genuke. Eta hoxe pixka bat. Modalitatearen arrazoia bada baita ere, pixka bat beti gertatzen delako adin txikikoei dagokionean eta zer gertatzen da, ez berez 16 urtetik aurrera planteatutako ariketa bada, baina familiak implikatu nahi izan ditugu, ez? Hasi atxonatik eta txakurreraino, nahi baldin bada, ez? Baina bai pixka bat denei irikitzen zaiola horien bidez modalidade hori edo. Ikastetxena ere igual zerbait esan dugu. Bai, hori da, hemen ditugulako talantzen ari gara tartean ere bai, horre ikastetxei ere bai, bideoaren aitzaki hau edo lehiaketa horren inguruan, ez lehiaketarako noski, zerbait egitea proposatu zaio eta egia da, herriko ikastetxeak eta ikastetxeekin ari garela proposamen, behaiek egindako proposamenetak eta baita ere bideratzen. Helburua izan da baita ere bideo batera iristea, gero bideo hori ere bai ikustea nahi dugulako. Ikusiko dugu, pantailak nun egongo diren, zeuk ere egon daitezken, sareetan egongo diren, baina baita ere lehiaketaz aparteko bestelako bideo eta bestelako mugimendu bat ere egon dadila. Eta hoxe, pixka bat, gure gaurko nobedadeak edo. Esan da bezala, gero entitatei dagokionean eta
animatu denak parte hartzera, guk ere egingo ditugu rondak eta harremanetan egongo gara, baina bai nahi dizuegu eskatu argazki bat ateratzea holakotan iten bezala. Orduan, ez dakit, altxa eta hemen aurrean jarriko goinateke? Gauza bat, bai, lehenengo abestia jarriko deu. Egia, lehenengo abestia jarriko deu, bai, jakiteko igual batzuk ezagutuko dizu, baina euskaraldiko abestia zein dan. Hola, animatua da, eta orduan pixka bat orain esnatzeko. Gero galderan bat, o zerbait barima dao, eta gero igual argazkitxo bat ateko dugu hemen txe. Eta hoxe izango litzake, bai, animatuko zaituegu pixkat. Venga, aritzetan ni pixkat. Aspergarria geha eta armatze bat. Bertatik. Ikusiko zenuten, ari da zabaltzen baita ere, orduan, eta bada baita ere herramienta bat gure bideotan eta lehiaketako bideotan edo jendearen bideotan eta erabili daitekena. Eta letra dakazute karpetetan baita ere. Hor dakazue letra. Eta hori badakizue Lasarte horian koreografiak asko gustatzen zaizkigula. Ez dakizuen urteroko ze izatea, eta pentsatu du, igual honek eman dezake jokua, gure urteroko. Gu pentsatu dugu zuei esatea eiteko, baina ez geha usartu leheneko. Ez genituen gaizki utzi nahi bideoko dantzariak, así que... Bueno, edo, bideoa izan ziteken Lasarten egina, ez da, izan ziteken, baina egia zuek ere proposatzen bat baduzute beste abesti bat, eta egiten baduzute, igual aldatu ingo dugu, Euskaraldeko abesti ere bai. Hoia zuen eskutan uzten dugu. Esan duen bezala anak... Galderak, ekarpenak, edo pixka zehoze komentatu nahi badezute, edo...
edo proposanen bat, o ja ekintzan bat oso garbi baldin badukazute eta ja martxan jartzen dugu, edo hori ja pixka bat. Nik bai, nabarmendu eta berriz gogoratu zeharena. Izen ematea simplifikatu egin dugu, eta ariketa simplifikatu egin dugu. Astu ari gunez, astu horietaz, gero egin, euskeraz, noski eta parte hartu, baina horraino, bai? Bueno, guazuzte galdera gehiago, altxa eta guazen argazkirako jartzera. A ber, nola antolatze gean, ez da?